Nerabezaroaren atarian lehen arraunkadak eman da, 3 hamarkadako ibilbide oparoa osatu du abantari honek. Bere gazte garaian zehar lerro izan da arrauna eta bizibide hori ahalbidetu dion elkarteari lotuta segitzen du oraindik ere zuzendaritza batzordeko kide gisa. Josu Elu, kaixo eta ongi etorri. Kaixo. Zure bizitza nekez ulertu daiteke Ondarroako arraun elkarteri gabe. Bai, holanda. Bai, arraun hasi nintzen 12 urtekin, eta azkanin nitzako neure bizitzako soki izan da, ez? Bizitzi aurra eruten lagunduztana, lagunak eta dana. 12 urterekin hasi zinen, beraz, 85-koa, 1985 inguruko izango duzu estrainako fitxa, azkena berriz 2024koa, kasik 30 urte dira. Bai, lehenengo 85 urtin, eta harina ezin zalakoen. Sasoi hortan bakarrik infantietan alzan fitxien. Aurretik hasi ginean, udan eta biltze ginean bizkat, baina ez egon fitxaik eta hori. Eta 85 urteaz, 85 urtin bai, hasi nintzen esango ofizialmente, ez? Ofizialki hortxe, eta bai, aurreko urtein mongentzan herria. Hain justure, zure arraun ibilbidearen hasierak bat egin zuen Ondarroako arraunaren garaion batekin. Bizkaiko txapelketa 5 urtean 3 aldiz irabazi zuten hemengo arraunlariek, eta 78 urteren ostean, 94an ere kontxara bueltatu zen Ondarroa, 15 ere aritu zen. Ez dakit, horrek loturarik izan zuen zure hasierarekin edo bestelako izan zen? Ez, azkanin famili arrantzale bat, eta itxosue lotutako familia batetik nator, bai aman partetik eta aitan partetik. Eta ez da, beti eukirote uraz eta loturi, eta lenguso bat egoan arraunin, eta osoagoa beti zapato atzalditan eta estropadak egoazen izia jungoa eta holan, eta beraz hasi nintzen estropadak eta guztain gaztan. Futbolea juten nintzen, baina arraunin ezin zalakoen, eta lagunak jute zilako, baina loturik gero bai, igual ikustezuz horrek arraun laxak eta kontxi eta hori giru eta bai emotetzu, baina nik aurretik gurasoekin beti junixana kontxa eta igual hemen ez da egatuko lako ondo, baina nik San Juan animaten eba, ni kostapeko baitak lagun batzuk egiteukan hanguk eta ni kostape salin nitxan, aparte Ondarroku, kostape salin nitxan. Eta gero Ondarro horrek urti kontxan eta euki banin eta beste herriko taldia herrikuralako hartzasun matxasune eta horrek motetzun arasi heltzeko gogu, ez? Hasi zinen arraunean, etorri zineten ona, ez dakit gazte mailetako ze oroitzapen dituzun? Gazte mailako oroitzapenak oso onak. Pilo bat agita, hemen elkarti hau onbarriztute da, baina txikixau asan eta beste gauza batzuk, baina oroitzapen oso onak. Kirol mailan ez gendun sekule isi irabazi eta talde ginean 5-6 eta biltzena finaletan eta igual ez ginen sartzen. Baina ez tozkun horrek ezgatxun atzea botaten arraunetxea, ez joan hori maia elitisti, gexa zan, ondo pasa lagunak eta bataita asko, errekan gora jun eta batela laga zelai baten egalin eta anibili eta olako bataitak igual gexau, ez? Entrenatzaia izan korrikan etxa juteko eta hor txutxeten da bat eguan eta bideo jogutan jolaztu eta olako bataitak, ez? Hume denporako bataitak. 2003 urtean ordea, trainerura iristeko aukera izan zenuen, ez dakit pentsatzen dut, ona etorri zinetik hori izango zela zure helburutako bat? Bai, nire helburu beti izan da Ondarruko trainerun arraunin etxe. Eta gero trainerun arraunin etxen hasi nintzen, Ondarruaz kontxan arraunin etxe. Eta, danak betero, ez? Baina, 2003an hasi ginen, neku maia bajun ibili ginen, baina horrek bai emoan segida bat zordundik onak gero traineru beti onda urutan. Lehenbiziko urteiek ikasketarako gehiago izango ziren, arraunak nola funtzionatzen duen, uretako martxa traineruen estropadetan eta bar, taldean ere pixkanaka sartzen da bat, gaztea denean estropa batzu jokatu, gero urteak aurrera ginela agian, egonkorrago izaten da. Bai, nik hor partetik suerti ukinean, 2003an nahiku talde barraxe ginean eta nahiku jente gitxioan eta suerti ukinean eta isestropada guzti jokatu neban.
Orduan hor partetik, iraka ikasteko hortik oso ondo torri gaztan, azkan estropada askorek emotetzu asko ikasteko, nun faiasun, nun estazun, zeizun txarto, eta horrek asko moztan, eta gero handik aurrea be, jente zain asko edo, nien izan sekule pertsona bat asko mobila bena, baina bai izan arraun laxe esango, eta horrek asko mozta, eta suertiu girot estropada asko jokatzeko. Arlo pertsonalen Josu nola bizi izan zenituen traineruko lehen urteaiek? Ilusioa edo? Ilusio, asko gogu, estropada asko jokatzeko gogu, estropada guztitxan barrun juteko hori naxe, eta orduan hondikan erramu ondarun segi etxeban, baina segi etxeban jentik, ez da ongo moure, igual hone telebistaz eta jentik eze zautzu zatxu, ezautu bardin, baina egexeak erramuntan zer resultau egizun, zer restozun, baina bestelani arlo pertsonalin hoxe, zeunkan gozi, estropada jokatzeko, entrenat etorteko, batez beuretako entrenamentuk etxeko, geroa aldatzen dizenak. Kai bat ligan, hau da, Arraunaren bigarren mailan egin zenituen lehen urteak esango dugu, behin federatiboak eta gailenduta, eta 2009an maila galdu eta Kai bira jeitsi zineten. Hor eman zen, ez da, belaunaldi aldaketa bat, eman zen norantza berri bat klubean, inflexio puntu izan zen egin batean, gerora etorriko zenarei begira. Bai, hortxe izan zen 2010 urtin hor bi maila bajata gero, reflexio moguko bat, batu ginean arraun laxak eta entrenatzaile eta erabaki gendun, hor justo, direktiba aldaket, direktibak, aurrekutiko bazen direktibuk, bizkat jente nausiz ezin jubilata, gero itxosun bilanain eta jubilata, geroko hemen euran arduri hartuen jenti izan zen, eta arepe ikuste ben, eurak borondate guzti dukenela eta lana etxeko preste bazenela, baina ezinela jaten, zen entrenadore, ero zen matexi albir, ero hor maia bizka justo bat zinela. Eta kae bat mailan salto egin duen, eta hortik aurra progresini bat moguri izan da, eta ongazen tokire arte jaga. Hori da, ze 2011an berriz kai batera, bigarren mailara igondotik, taldeak urtez urte hobetu zituen emaitzak, 2012tik 2016ra urtero, 6., 4., 3. eta 16an, 2016an txapeldun taldea sendotu egin zen urteak igaroala. Bai, Holanda, eta esate baten, zan 2010 izan arraunlai talde bazan, azkan baten, 10 bazen, segi etxegen duen urtez urte, eta horrek emotetzun talde mailako nivela. Gehi etorrizi niru lau, eta gero entrenatzai aldaketak, gero horre Jon Iriondo etorre karri gendun, eta Jon Iriondoaz beste salto bat emozan, kalidadeko salto bat emozan, bai. Koka gaitezen 2016 hartan, Josu, 15 estorpadatik, 13 irabazi zenituzten ligan, eta gorengo mailarako jauziare egin zenuten. Urte zoragarri izan zen zuentzat. Bai, hori urte entzat, bizitza guztirako hori menik gatuko orana, eta posandizak ez, horratxik urteatxik berbatzen dugu bakotxin. Urteko gorra izan zen bai, porque nahizu aztirabazten azdeza, eta nahizu beti hortxeon, eta esan erreza, baina, oso urte politxi izan zen, bihar asko indaku, gaina egunkan esaldi bat entrena masi azertara, esan eure filosofisi, eta estropa mairu irabazi gendun, ez gendunak irabazi gauza desberdin agatxik bat aurreko tandatik eruben, eta oso posik, eta gero izan zen harrerak eta errexan, eta hori bideo batzuk eta musika plazi bete-beteen, eta hori un popi jarten gaztat, oso momentu unki garxak izan zin, bai. Eta on zer, nahi gendun horraxi aia, baina eta on zer dator, ez? Porque azkanin telebistan ikustezu gauza bat da, deportistak, arraun laxak ikustezu beste maila bat den mogur, ez? Azkanin zeure mogu gutiz ikustezu, baina bai dator, eta klubantzako, bai, ez? Ze suponiuk orau, ze gazto,
Eta, bueno, hartu gendu filosofia bat urte bat, bi, eta holanik etorten izenak, ez? Urtetik urtea. Eta gaina, orduntxe Ibarra altza tegoan primera, eta Ibarren maure altza eta loke dure. Eta bai, erabaki izan, patrozinadore barrexia lortu zin eta diro sarrera horrek, ibili baik, beste talde batzuk eta beste mentalidad bat agarren taldik etxen da maure arraunlaxak fitxateko, erabaki izan, matexaletan inbertiuti eta klubera berritzi, ez? Matexalak, gimnasixuk, eta arraunlaxe premisutan eta bizkat lagundu, baina izan baik, arraunlaxai pagati, diro iturri bat isati klubantzako aberastazun bat. Eta gixera, klube sanea indela. Gogoan dut, eskola beligara igo zinetenean, eta zineten ez, berritasun bat, baina zuen zigilu ere ezarri zenioten txapelketari, esate baterako, hemen, Ondarroako estropadan 14 berritarrekin uretaratu zineten, hori ere bada garaipen batein batean. Bai, baina eske justo hor 2017an, taldin, euneko 80 erritxarra ginean, eta horrek azkanin bai emotetzu, koezinoi, hoxe loturi alkarreaz, ez? Eta, venga, gehuatxik, eta ez tala, azkanin kanpotarrak, eta beste, eta kanpoko agenti etorten da ninbe, arepe, kirol maiaik altuena nahi dago emon. Baina, erritxarrak beste lotura bat, beste gauza bat, emotetzau. Baina, zaten dute, zailena, ez dela, llegatzen mantentzea izaten dela, eta urtengoa 9. urtea duzu, zerbait ondo egin da hor. Bai, horre mailan mantentzin harri printzipal bat, horren estrukturin printzipixoik eta printzipalena da Iñaki Amentaldin egoti. Eta berak emotezkun konfixantzi eta berak lorturau jenti ilusionati eta horre mailan egoti. Eta gatxe izan da, urte batzuk oso gatxeak egondi, hor behian euskan askoin joguenak, baina beti aurra urten dugu. Eta 2021 uztailean gainera, Petronor bandera irabazi zenuten Zierbenan, TKN Ondarroak lortu zuen lehen da bizikoa. Zu ontzi barruan zinen orduan? Bai, oso garaipen, gaina esan zen larun batin estropa oso eskaseain de Donostin, eta, geuretan di irabazi genduen, kosta ingazkun, azkanegoko luzin gure bezin ulekatxarra gazko urratu zin, eta kosta izan. Baina gero hueldi aldaketia ez da hori, ikuste zan, ez? Asi altzaten eta hori, biharren tandak denporak ez beno betu, eta azkaneko tandaku bezeno betu, eta, gizton posa. Zierbenan irabazita, KAE bat ligan ere irabazitakoa zara makina bat estropada, KAE bian ere bai, gizonezkoen iruligatan, parte hartu duzun, eta Ondarroak parte hartu alduen iruligatan irabazi duzu bandera. Bai, hori da zure arrastoa hori. Bai. Sekule pentsaten jarri behin, datu bat demostazio, baina Holanda, bai. 2019ko abuztuaren 28. Hori entzun da zer datorkizu gogora? 2019ko abuztua, Kontxako zeilkatze estropada. Bai, jun eta lehen ata gendune, bai. Eta nola, gainera, gogoan daukat, Donostiako paseo berrian, lehen da biziko luzea egin, eta denbora guztiak eman zenean, eta Ondarroaren denbora bosgorrailioetatik esan zutenean, zer entzun zen. Wow! Ikaragarrizko joana, ikaragarrizko etorrera, eta lehen da biziko postua, eta festa ikaragarria. Bai, hor urtin traineru asko bien hor talde oso nahuan. Antzago Ondarroan egondanik taldeik indartzuen esan. Eta justo hor gaina tokaztan, biharrek eskazena kanpun gehatut, igeldo punta altza eta denporak emoti. Eta akordatxena, denporak referentzia guztik, eta ostia, lehen, Inigoi, patroia gaur demasiak enbirdau, gaina, handi goitxik ikusi, igeldonez, urguilen goxan. Eta handi goitxik azkanin ikusi, txezuz, ondak zela itato zen. Eta esaten ez da, nini, preparaz, atzetit dator, eta esan, ikusi zen dunet, eta izan zen, ikaragarrez izan zen, da gero ranplan montazan jase, eta ikaragarrez bai. 23 urte, Ondarroa etzela Kontxako banderan aritu,
eta itzuli zineten. Zer da kontxan jokatzea, Josu, herriko taldearekin, nola deskribatuko zenuke? Behatu izan, gauza bat, neukana hortxe, helburu bat zan. Beti izan, Ondarruko bandera irabazti, da lortu neuan kau bat mailan irabazti, eta gero bestean kontxan arraunin etxi, Ondarruko traineruaz, eta lortu neuan hori be. Eta bertan momentun ramplan eta gizton mozinoi eta altzagin janin eta, baina gero handik urtita, eta hau bai nahi dut esan, kontxi lehen sana, herrixana, herritxarrana, erramlasana, ba honestala. Ondala espetakulo bat, telebistana eta politikune esango, ipini gatzuelan jaula batzutan, eta arraunlasai dakarren, kontxitakarren hori xarma guzti galdu ingakola. Osea, erizten gazta dela kompetizioi bat. Ordu neukana, eta ez da jokaturotelako, erostotelako, galduen jau personalmente erizten gazta asko galdura belatara. Bebai, afizionaukin komentarotenan gauza bat, eta danak izaten da bena. Da jente bat Ondarrutik, natxe traineru jun, hasi dana ez juten, ba galdura belako hori. Gero berriz ere lortu du Ondarroak bitan sailkatzea, 2022 eta 2023 23koan antzinen, baina justu aldi horretan Zapore garratzarekin amaitu zenuten Kontxako bandera. Bai, azkana gaina izan zen, deskalifikein gatxuen, segundo bat, berandua, 30 segundo berandua inskripzio etxe harren, eta, bizkat Zapore eskasa, hortxe paperetan agertzen alako Ondarroa kaleratua. Baina estropada duin baten jamatxu gendun, eta kirol mailan estropada duinak izan di. Bai, hoxe, gazan denak, hasi gozu, horretxeatxik ez, batetik, kaleratu izan gazela, eta bestetik, ez iztakazulako hori gentianako berotasune, eta lehen kontxako horrek eukana jute zinanela, eta arraunlaxakin altzen duela tranquil berbain, hori horrek urnak ero pandemizik ikarrira ben hori, nitzako ez da gauza hon bat gehaturana. Zuzendaritzako kide ere bazara, nozu, zer dela eta egin zenuen urrats hori, lehen esan duzu ez, beste... Beste, nik beti zateot, ni omena zuzendaritza taldina aurretik beste batzuk egon zilako, nik arraunin etxeko. Niri ontokaten gazta, on datozenak atxik, hori etxi. Eta aurten guia masi garrana da, eta pentsateot bizkateako deskantzo bat hartuko dela. Izan ere, une gozoan dago, Ondarroako arraun elkartea gizonezkoetan, nahiz emakumezkoetan traineru bana, hori ez da edonork egin alduen zerbait, eta gainera gazte mailatik ere arraunlari asko ari dira igotzen urtez urte talde nagusira, Arrobia ere beraz oso sendo dagoen seinale da hori. Bai, Arrobia, eta gainetik, aurretiko urtitan bai, Arrobian jende asko onda, baina lortu danara, azkanengoko 2 urtin edo, juvenil mailatik, senior maila jentik saltu emoti. Saltu emon eta taldin sartzen hasti. Eta hori nitzako bai izan da inflexioi punto bat, intermitenti emon kotxi modure eta alderdi batea pasa, eta gaztiai birilagateko, bai. Urte asko arraunean, nola iraunduzu? Horren beste denbora. Txarto esan da, droga bat modura dalako, ez? Azkanin, berak kirola baino, hoxe taldeko parte izati, uretan itxosun ibiltzi, eta nik ontxe arraunin, guztako aztan, segi etxi. Baina ez kompetituteko mailan. Eta arraunako hoxe hauk etxarra, dala kirol bat, taldekude, eta kompetitutila da desu momentun, zeu bakarrik etxi oso gatxera. Hon baraz, itxoseko arraune eta hor, eta baina oso gatxera eta horretxeko motesta beni. Ni talde klubea tortena, entrenamentuk neure bostin etxeot, aukeriranin negun eta bigarren taldite beteten eta urteteot, baina de disfrute. Osea, hobi bat izango basa modure. Eta hori beti ukikot, eta pentsateot hori horretxeaz, hilbe horretxeaz zengoa zela. Josu, Elu, mila esker, zure arraun hilbide gurekin partekatzeagatik, eta pentsatzen dute Ondarroan ere esango dizutela mila esker, klubari eman diozune guztiagatik. Eskerrik asko dizu. Zeuri, no vas a acordar.